Egunon guztioi, benetan plazerra handia da. Gaur hemen zuekin guztiekin egotea, hainbeste hilabete eman ondoren, aurpegira begiratu gabe, telematikoki ez bazen, eta benetan, neurri batean ere, unkigarria iruditzen zaite gaur behintzat ahal izan dugunok hemen egoteko aukera izatea. Esan dute aurreko hizlariek 10 urte pasa direla, eta 10 urtetan gauza asko gertatu da. Gauza asko aldatu da, jendartean, egoera politikoan, eta irudietan ere ikusi dugun bezala, aldaketa horietako askotan Euskal Herria Bildu funtsezko eragile izan da. Batzuk entzun didazu egun hauetan dokumentalaren aurkezpena egin dugun herri batzuetan, pasadizo bat gogora ekartzen, 2011an Barcina presidentearen investidura saioan, PSN-erekin koalizio gobernua egingo zuen urtebete horretan, gauza batzuk aldatu dira behintzat, eta Barcinak investidura saio horretan gauza bat esan zuen, guri begira, guri dedikatu zigun, bere ordu terdi edo hitz egingo zuen, eta ordu erdi behintzat dedikatu zigun. Eta esan zuen, albiste txarra zela, nafar jendartearentzat, Bildu, momentu horretan Bildu, parlamentuan sartu izana. Eta guk erantzun genion, albiste txarra izango zela, ez nafar jendartearentzat, baizik eta Nafarroan ezer alda etzedin nahi ez zutenentzat. Eta 10 urte beranduago, uste dut, lasai asko esan dezakegula, arrazoi zuela, Barcinak, baietz, albiste txarra izan dela nafar jendartearen sektore batentzat. Barcinarentzat, bere atzetik etorri direnentzat eta regimenaren sektoreentzat. Azken batean, agerian gelditu delako, urte hauetan guztietan, Euskal Herria Bildu indartsua, determinantea denean, udaletan, Nafarroan, beste instituzio guztietan, eta baita estatuan ere, ateak ireki altzaizkiola aldaketari eta eskuinari gehiengo alternatiboak osatzeko ezinbesteko tresna zela. Enituen gogoratzen, pasaden egunean, orain, anaitasunan 2011an egindako mitin horretan botatakoa. Ez dut gerora berriro ikusi, eta tresna historiko moduan definitzen genuen momentu horretan Bildu eta orain EH Bildu. Hori da, 10 urte hauetan agerian gelditu dena. Nik esango nuke EH Bilduko gizon emakumeok badaukagula, ezaugarri asko, indargune asko, bertute asko, baina nik azpimarratuko nuke daukagun konbikzioa. Konbikzioa ezinezkoa dirudiena posible egin daitekela sinisteko, borrokarik galdutzat ez emateko, eta horrekin batera konpromisoa. Konpromisoa geure herriarekin eta konpromisoa herritarrekin. Eta herritarren alde, kalean, lantokietan, eskoletan eta instituzioetan lan egiteko. Urte luzeak eman ditugu, eremu horietan guztietan lanean, helburu garbi batekin. Eta bazen, urteotako erregimenaren politikak baztertzea eta bestelako Nafarroa eraikitzea. Demokratikoagoa eta duinagoa. 2015an inor gutxik sinisten zuen, aldaketa edo aldaketari ateak irekitzea posible izan zitekeenik, ezberdinen artean elkarlana sustatzea, akordioak lortzea, eta lortu zen aldaketari ateak irekitzea. Eta hori Nafarroako historian, Nafarroako politikagintzaren historian mugarri historikoa izan zen. Eta orduz geroztik, ari gara aldaketaren bidean urratzen, zalantzari gabe goraberak ere badaude, bidea ez da makala, bidea malkartsua izango zela, bagenekien, baina 2019an ere Euskal Herria Bildu izan zen eskuinari atea itxi ziona. Erabaki zailak hartu ditugu azken urteotan, zalantzari gabe. Baina beti hartu ditugu bi baldintza beteta. Bat, begirada luzez erabakiak hartzea. Perspektiba politiko oso garbi eta garden batekin, eta konbikzio osoz. Eta bigarrenik,
hartu ditugun erabakiak, hartu ditugun zuek eman diguzuen konfidantzari eta babesari esker, zuekin partekatu ditugulako erabaki horiek. Eta horretan ari gara, zailtasunak, zailtasun, hori ere ez dugu ukatuko. Aurrera egiteko, zalantzari gabe, zuekin guztiekin, eta hemen ez dauden milaka herritarrekin batera egin beharko dugulako bidea, egiten ari garelako bidea, Nafarroa, euskalduna nahi baldin badugu, feminista nahi baldin badugu, anitza nahi baldin badugu, eta demokratikoa nahi baldin badugu. Eta ez nuke amaitu nahi pandemiari erreferentzia egin gabe. Pandemia izan da azkeneko urte terdian gure bizitza, hankaz gora jarri diguna, baita gure jardun politikoa ere neurri handi batean, eta gerian utzi ditu pandemia honek ere, aldez aurretik bagenik izkien gauza asko, baina batetik sistemaren miseria guztiak, sistemaren muga guztiak eta geure helburu politiko nagusietan berretsi egin gaitu. Sistema goitik bera eraldotu behar dugula, sozialki eta ekonomikoki, eta buru jabetza behar dugula geure erabakiak hartzeko. Eta honekin, amaituko nuke, esanez 10 urte, orain dela 10 urte, ilusio guztiz, batzuek piztinazo ederra egin genuela, piztinara bota ginela, ilusio horrek jarraitzen duela 10 urte beranduago, indarra badugula, badaukagula konbikzioa, orain dela 10 urte bezala, eta sinetsita gaudela, Euskal Herria bildu dela, Nafarroan ere, aldaketarako bidea irekitzeko tresnarik eraginkorrena. Beraz, mila esker zuen konfidantza guztiagatik, urte hauetan guztietan, eta bibazuek, gora Nafarroa, gora Euskal Herria eskatuta, eta gora Euskal Herria bildu.